Guk hasi zala entero egite zan, hemen hasi zan bueltaka abio betzuk. Harik bi planoak esatu zina. Eta ensegida egite zan horti beti Frankoko militarrak egin la sublevazioa Afrikan, eta pase dituzela moro partido bategaz Andaluziera. Eta lehenekotan zen ez importantzik inokemon, hemen sortzi bete gunean, esan ikusten esatako movimiturik, eta sortzi gunean egon hasi izan, injurin sindikatuak, PNV esan erregolarra desididan zure martxan hastea, eta irudine sindikatuak eman izan, sindikatu republikanoe, PSOE, eta Acción Nacionalista Vasca, eta beste popular edo bai. Eta horrekin Monteurien, kuadribiek edo personal, zeke zelete batzuk besoan imini, da eskopetakaz Urteurien kaminora. Egoten zizan, hiru lau batera, eta parte dut izan kamioak eta egoten zan zirkulazioa. Erotearri behar ziteurien, trapu gurri bet, eta, bueno, karrita duena trapu gurri, esotzien paretan. Eta ez totxen tarteurien kanpora, eta dokumentazioa, eta dute bestea. Eta gehuez, iteurien, zera, osek, farolan, faren eskerreko alderdien, trapu gorrigaz. Ostean egiteurien argi kamionetak eta areaz trapu gorrigaz, nipitzen ezebila ikusten ezebez. Eta ari berantzan parata dituzan, da gero horrik ez izan gara segida ziakun razionamentu. Eta razionamentureko orden publiko esatu ziren gero, oniri, eta horreki egon izan dituzan kolak eskandaluk. Lehengunean Alfredo ezagusten bera goxeko bostetan, joate zala kolea, tekarran zerireko, kolea iten, eta gero goxe joate zan jentea, hori kole hori okelea egiten edo etortezan razionamentu batzean, pentsa hori jenteak harina joan hobera hartuko dirila, ez? Eta, bueno, balan, hartzi zen, gero 6-7 urtean segiduri norregaz kartillo horregaz, eta bako erdibigoa, fumelari mortala izan da, eukitu zen hiru kartille, data guzti betxako nagilietan. Osea, que mututzen kartareo eta igual hile guztireko, eta akauten egonean amurtu izan ez.